Eta gaurkoan Donibane Kirol Elkarteko igerileriekin egoteko aukera izanen dugu, arratsaldeon Ainara Baztarrika eta Julen Belasko eta ongi etorriak Xala telebistara. Arratsaldeon. Bueno, konta iguzue, noiz hasi zineten zuek igerik eta munduan, zeren, gero kontatuko iguzue ze modalitate egiten duzuen, baina pentsatzen dut hau egin aurretik eginen zenituztela beste modalitate batzuk, ez? Bueno, ni urte honetan hasi naiz. Baina lehenagotik txikian nintzenean kurtsilloak, igeriketa ikasteko, eta lehengo urtean triatlonen ibili nintzen. Orduan, hortik aurrera igeriketa gustatzen zitzaidala ikusi nuen eta hasi nintzen. Eta horretaz gain ere kirol gehiago egiten dituzu edo gaur egun bakarrik igeriketa? Baina orain bakarrik igeriketa. Oso, eta zu Julen? Ni duela hau da ni laboragaren urtea. Ni futbola egiten dute, bai? Eta... Osa, egiten dituzu bi kirol batera, ez? Bai. Igeriketa eta futbola, eta zein da gehien gustatzen zaizuna edo hobekien ematen zaizuna bintzat? Igeriketa. Igeriketa. Oso. Bueno, zuek egiten dituzuen modalitate desberdinak, ez? Gero agian izanen dugu aukera ikusteko ze tresna erabiltzen dituzuen, baina ikusten da hori, gero txapelketen orduan eta erabiltzen dituzuela modalitate desberdinak. Zuen kasuan zer da egiten duzuen? Ni, batzutan bakarrik Nafarroa egiten dugunean, izan dut bi aletak, direla bi hegatxekin, eskafandra dela botila batekin, aira hartzeko, eta gero monoarekin. Eta horretaz gain ere praktikatzen dituzue beste modalitate batzuk, zaite entrenamenduetan eta... Gero horiek barruan daude luzera desberdinak, orduan praktikatzen ditugu luzera desberdinak. Oso, eta zure kasuan Julen ze modalitate egiten duzu ere? Nik egiten dut apnea, bi hegatxekin eta monoleta. Hori da, eta zer abiltzen duzue kirol hau egin ahal izateko? Tubo bat, hartzeko airea ez ateratzeko burua eta berriz hartzeko erabiltzen duzu tubo bat horrela, eta horretik arnasten duzu. Oso ongi. Bueno, horretaz gain, Donibane Elkartean asko aritzen zarete kirol hau egiten, ikusten oso zabaldua dago egiten duzuen igeriketa hau, edo Iruñan igual zuek zarete hau gehien praktikatzen duzuena. Bakarri bi talde gaude, orduan oso gutxi. Baina San Juanen, adibidez, jendea ezagutzen du. Ze udan ere bai egiten dira kurtsilloak, ere bai egoten garan jendea ikusteko nolakoa den eta aurrak frogatzen dute. Eta orduan San Juanen ezaguna da, baina jazta. Beraz, Nafarroan zarete oso bereziak, ez? Kirol hau egiten? Bai. Oso, nolakoa izaten da zuen entrenamendu bat? Pentsatzen dut orain udan ja ez duzuela inbestu entrenatuko, ala bai? Hasten gara korrikatzen, pretemporada egiten, gero entrenatzen dugu 5 egunak. 5 egunetan? Baina joaten gara aldugunean, eta baina saiatu gara joaten 3 egun. Eta zer egiten duzue egun bakoitzan? Korrika egiten duzue... Hasieran, uda bukaeran, hasten gara korrikan. Eta gero ja, hasten gara teknika pixka bat hobetzen, edo irakasten, ze niri irakatsi didaten. Eta gero, denborarekin jaten dira entrenamendu gogorragoak egiten. Eta orain, orain gogorrenak egiten ari gara, ze asteburu honetan... Txapelketa duzu, ez? Txapelketa daukagu. Erresa da kirol hau praktikatzea, ala ez? Hasieran da modalitatea ezberdina, ez? Bai, hasieran da pixkat zaila mugitzea monoleta bat zen eta pisutsua eta hori, baina gero ja akostumbratzen zarenean, aduzu... Claro, hartzen diozunean ja trukilloa ez erresagoa da. Eta jendeari ere bai zaila egiten zaio zen niri zaila egin zitzaidan tuboarena. Hasieran ibiltzen nintzen pintza batekin. Eta gero praktika, baina hasieran zaila egiten zait. Asko zaudete kirol honetan? Donibanen? Bai, nahiko.
zenbat zaudete gutxi gora bera? Ba, gure taldean 21 gutxi gora bera. Zuen orduan. adine... Bai. Eta gero ja guztiok batera 70 gutxi gora bera. Beraz, Donibanen arrakasta handiko kirola da, ez, igeriketa? Bai. Bai, Eta ikusten da gainera irabazten dituzuela txapelketak eta ez, nahiko onak zaretela, ez, ikusten da bintzat. bai. Oso, ongi, zer moduz joan da aurtengo denboraldia, izan dituzue txapelketa asko gutxi urte honetan, 2017 urte honetan nola joan da? Ba, ni joan naiz izan ditugun guztietara. Eta izan dugu bat Donostin itsasoan dela pixka bat bereziagoa. Itxasoan? Bai. Eta zer moduz joan zen hori? Ba, oso ondo. Bai, Bai. oso ongi. Nik lesioak izan ditut eta orduan txapelketan galdu ditut. Galdu dituzu. Bueno, asteburu honetan hurrengo, uztailaren batean eta bian, ez? Daukazue txapelketa hemen gainera Iruñan, horretan parte hartuko duzue, zuek? Bai. Bai, eta gogoz, orduan. Bai. Ze modalitate egingo duzue, asteburu honetan? Ba, ni igeriga behar dut 50 dela arnastu gabe. Gero 200, 400 eta 800 metro. Nik 25 metro amonea, gero 200 metro biegatxekin, 400 metro biegatxekin eta 400 metro urrazala. Eta zenbat egongo zarete Donibanen kirol elkartetik? Ba, Osea, zuetaz gain jende gehiago egonen da, edo... Bai. Jende askok parte hartuko duzue, txapelketan? vamos, gure taldetik guztiak. Guztiek? Oso ongi, eta gero aipatu digute, hortik lehenago ere, klub pila bat etorriko direla, parte hartzera, beraz, egonen zarete jende pila, ez? Ez dakit oso ongi gogoratzen duan, baina 300 igerilari edo hortik dituko zarete? Bueno, beraz, oso ongi pasatuko duzu, ez, txapelketa honetan? Bai. Gainera etxean izan da, primeran. Bueno, zorte hon, bikote, eta 1000 esker xaloan egoteagatik eta ea dominen bat irabazten duzuen, asteburu honetan. Eskerrik asko. 1000 esker. Eta oraingoan Doniban elkarteko beste kide bat ezagutzeko aukera izanen dugu, oraingoan Oier Irisarri etorri zaigu arratsalde honetan etorri xaloara. Bueno, konta eguzu, Oier, nola hasi zinen zu ere igeriketan? Nik uste jazuk daramatzazula urte gehiago, ez? Bai, 9 bat urte darama modalitate hau praktikatzen, aur guztiek egiten duten kurtsillotan hasi nintzen, pixkat ura ezagutuz eta horrela. Pixkanaka gustatu egin zitzaidan eta egatxetara pasatu nintzen. Eta orain arte. Bueno, egatxak gainera ekarri ditugu gaurkoan onera, ez? Eta ikus daiteke oso tresna bereziak direla, ez? Ez dira imaginatzen ditugun egatx normal horiek, ez? Dira oso ezberdinak nolakoak dira. Bi oinak elkarrekin daramatzazu, beraz ezin dituzu mugitu edo Hori da, ezin dira mugitu. Eta izurten antzera igeri egitezu, oso polita da. Teknika hori harrapatzea erresa da edo? Ez da erresa. Ez. Urte bat, urte bat praktikatzen eta ja pixka hartzen diozu, gero ja perfekzionatu behar duzu, baina guztia bezala. Noski baiet. Oso, mi modalitate honetaz gain ere zuk egiten duzu besteren bat edo honetan zaude zentratuta batez ere? Zentratuta nago proba motzetan. Baina normalean konpetitzen dut eskafandran, modalitate oso arraroa dela. Urazalean, urazaletik joatea eta tope eta apnean, azkarrena dela. Oso, Nafarroan lehenago aipatu digute beste bi igerilariek ez dela oso ohikoa, ez? Iruñan eta Tafallan aipatu duzue. Bai, soilik bi Iruñan eta Tafallan egiten dugu, bi talde ditugu, eta saiatzen ari gara, nolabait,
umeak erakartzea edo aurrak erakartzea eta probatzea. Pixka bat zabaltzeko, ez? Nafarroan izan ere aipatu duzu oso ikusgarria dela, ez? Kirol hau praktikatzea. Bai, oso ikusgarria da, ze abiadura handiak har ditzazkezu, aleta honekin, eta, bueno, ja, Espainiako mailan, kristongo igarilariak daude, eta flipatzezu ikusten den. Bueno, irudiren batzuk ikusteko aukera izanen dugu. Nolakoa da zuen entrenamendua? Askoritzen zarete, kirola hau praktikatzen? Ni egunero joaten naiz enteatea, astelehenetik ostiralera, eta pixkanaka joaten gara, entrenamenduak nolabait gogorrakoak egiten. Hasten gara korrika egiten, pixka bat fondo hartzeko eta udarako janari guztia erretzeko. Eta gero ja txapelketaren aurreko asteak iristean oso entrenamendu gogorrak egiten ditugu. Gero ja fuerte iristeko txapelketara eta... Zer moduz joan da txapelketen denboraldia urte honetan? Asko izan dituzue? Bai, izan ditugu txapelketa ugari eta urten ez da ezke eman. Mundialea joateko minimak egin ditut, hori zen nolabait objektiboa, baina ez nuen pentsatzen aldituela egin, eta azkenean atera dira. Eta gero, Nafar mailan eta horrela, txapelketa asko izan ditugu, eta ondo eman dira baita. Gustora, ez? Eta pozik emandako emaitzarekin. Nondik ibili zarete? Nafarroan eta atera zarete hemendik edo? Bai, Ordizian, Tolosan, Zaragozan ere ibili gara. Gero izan genuen hemen nola nazio mailako txapelketa oso garrantzitsu bat, hemen Iruñan eman zena baita, eta abenduan Sisonera joan ginen. Horretaz gain ere, zure kideek bezala, asteburu honetan ez, daukazu hitzordu garrantzitsua ere Donibane Kirol Elkartean eta zuk ere bertan parte hartuko duzu txapelketa horretan. Bai, gure adineko edo infantil eta kadeten mailan parte hartuko dugu. Saiatuko gara hainbat dominu ugari hartzea, hainbat eta gehien hartzea, eta gutxienez gerra ematea beste taldei. Ikusten da, Donibanen baduzuela arrakasta handia, ez? Eta batez ere kirol honetan emaitza onak lortzen dituzue. Bai, oso talde ona dugu. Normalean objektiboak lortzen dira, eta gerra ematen diogu azkenean beste taldeko joan. Bueno, gainera izanen duzu aukera munduko txapelketara joateko, ez? Errusiara hori noiz izango da? Uztailaren bukaeran eta abuztuaren lehenengo astea joango geha, Tafallako eta nire taldeko 3 neskekin, eta gero beste Kataluniako beste 2 neskekin, eta Alicanteko lagun batekin, Zaragozako beste batekin, hainbat joango geha. Eta nola ikusten duzu zure burua txapelketa horri begira zaila da? Munduko txapelketan parte hartzea, karo, hor zaudete honenak. Bai, oso zaila da, baina gu joango geha, batez ere ikustera, disfrutatzea, eta gero, pixka bat, gerra ematea ere. Karo, eta alik eta maitza honena lortzera ere, ez? Bai, eta gure denbora geisteko, eta hori guzti. Baina gehien ez disfrutatzen. Bueno, bazarte hon, ea zerbait irabaztea lortzen duzuen, eta mila esker Xaban izateagatik. Zergatik.